zuek, ze moduz, ongi etorri Londreseko bigarren egunera Iruñekin, agina garbitzen, ya dutxauga, jantziga, que outfitak no me convence mucho, horrek ikusiko zuen, da, hau, tipo, street style esaten da, no? Baina, ez dakit, jarri gate aksesorixo honek bizkat, pues, para darle otro toque, baina ez dakit, ez da geixegi konbentzitzen. Es que da tía bat badakila... Jaste, es que ematen dago total, que de repente vas, ah, venga. Osea, mesedez utzi iruzkinetan, Andrea, zara fashion victim, evidentemente. En fin, bueno, ba hori. Gaur daukou, esan benean haustur, fritur. Haustur. Haustur, xai-xai-txian bezala. Londreseko hausturra. Londreseko hausturra, hola esan leike. Ba hori, espero dut guztau izan nahetzeko bideua, eta gurekin zato estela gaurko eguna bebai, yuhu! Oin lehenko makia honbiaga, porque claro, poquito de chapa y pintura. Eta ba, goiaz, holan. Eta zuek, Mary Poppins, eta gizon bat, baina Mary Poppins. Osea, hi Mary. Hola zuek, bueno, torri gago saltzera pret batera eramateko. A ver, arroba polizia, ezta? Tartu dut nik zumo bat, dala cranberry raspberry pomegranate, eta croissantxo bat de mantequilla, que me encanta. Eta bagoiaz, friturrera. Atera du, nire motxilatik, txumaskeroa. Euritako bale pisatzeko lako baina txumaskeroa, zola pisatzen. Nik ez dut sartu, egun baten bezu, oza, esatu gaur, porque me da un poco igual la vida, eta kaposik nago. Gutxitzen dut, da. Zertan. Nagoela dolu barruxan. Jode, es que no para. Ikusi zuek, txegare, fizika o kemikan, me pregunta. Y nuestro tour se va a basar en desde Trafalgar hacia abajo. Y como lo veis, Ikusi zuek eta han fonduan dago biguena. Eta horko gizon horrek neurtzen dau 6 metro. Osea, persona neurtzen zebala bat 30 esan dozku. Xokiada. Bueno, ba, konta duzkuna da, lau olako harria handi jarri zitzuela hemen, eta ziela erregiak edo olako zuze. Eta batek bida zebala errexan dirua. Eta errexak esan zebala, errege bat ipintzeko, ez zebala dirua eman behar. Orduan, irtetzen da konkursora. Eta 18 hilabetian behin, artista batek irabazten dau horrez ponitzeko aukeria. Eta hoen dagona da erakusketa trans bat, de zenbat pertsona? Ezagit, baina pertsona askoren aurpegiak jarri dituztela. Pertsona trans askonak. Moduko bat. Hori da, osea, más o menos ikusten zan, baina gendena tomar por culo. Orduan ba hori. Eta hoin, goiaz St. Jamesera. Turrian, jendia, biparpotiakin. Ez que ematen dau, de chiste. Ah, eta hori, Iruñek ez nabela hoen, que aztu egin jate zatia. Ikastolan ikasi ginunean gizarte inglesez. Akordatzen zati esaldi xaken, Charles I inherit all the power. Bueno, pues hori, Charles I estatuia batekin azten dela 0 milak, edo hortik neurtzen diala milak. Hori da banzikiren. Hori da banzkiren zeuze, segun Iruñe. Bai. Banksy sinatuta. Wow. has votado a la mujer. Pues esta es la plaza donde muchos sufragistas se reunían para pedir el voto. Así que no hay mejor lugar para que el artista Banksy coloque una bandera. Es como una lucha contra el patriotismo que tiene a veces un poco. Ideia bat itxeko. Venga, danak, korri kara. Datoz, esan dozku, guardien gorruak pixatzen dela 3 kilo. Eta eramaten dela hemen jarrita, ze, klaro, jarritzen duzu hemen desnuko bitxerza. Eta eramaten dela artillesko txalekuak, neguan udan da igual.
jarraitzen dugu Buckingham Palacein, eta hemen atzian dare animalixak. Animali pila bat, batak, bueno, paitxak, eta pelikanoak. Osoak jaten dituzten pelikanoak. Hori da, Ez sartu, inoiz, bideo hau bukatzerakoan, YouTubeen, nola zen, pelikanitz, ez dakit nola esaten den. bueno, hori. Usua, baina jarri. Usua inglesez nola da? Familion o algo así. Bai? Bueno, ba hori, eta oin goia, bueno, izan dozku dago la parada bat jateko helaua. Nik ime txixa, porque txixa guri daukaia. Gara izan James Parkian, eta hori lehen izan dago merziala dare animalixak da, super politxa. Osea, hemen egoteko de txil irakurtzen taula, ba super ondo ikusi. Bueno, hemen dago Iruñe. Han ikusten da Noria. Ez ikusi hemen Holanda tipo lagito bat. Ba hemen zizne hori bainatzen, atetxuak. Hori bai, beste aldera bergeratu dut, da bitzen imagine. Ikusi zuek zelako politxa. Hori da Buckingham Palace. Eta beste aldian dago han. De Londonai. Tago, bagoiaz. Etorriga Westminsterreko internaura, eta hori, egin alda ikusi ze ez dare umiak. Bestela ezin da ikusi. Eta da, como dana super fededuna eta gauza horrek. Meditu kamera hau, me estaba vacilando viaje honetan, ez dakizu ezin bat. Ikusi katedrala, eta hor dago The Big Ben. Eta parkia, más seko, que yo que sé que. También, la señora hau, creating content. Bide bat ez, probetzen dute jateko. Ja garen, nekatuta gare, pasau dia 3 ordu eta piku, eta berreltzen ganean bertara, berez ja, agur. Ikusi, ze politxa, tara dugu argazkitxo batzu. Hori, Ya está, berdin. Iruñen lagun batekin da. Goia zorra, gure jendea hor dagoela, eta ya está. Se supone que ya está. Bueno, ba, hori izan da, Big Bena sonatzen. Bueno, zuek jarri ga hemen eguzkipian, zegare zain ordaintzera, baina, klaro, eske jende piba dago. Gustau gaturra, ziren biume insoportable, sentitzot, baina, bera guztian, Ana, que eres un puto lorito, sin más, que esto no me robando esta, piperpote asko. Aurra da. Bai, que nik ulertzen dut umiak diela, eta ulako lekuak bai egon behar dira inda umiak egoteko, baina, ostras, batzutame bai, jaken imia dabe. Bai, limiteak jartzen. Bai, hori da. Eta hori hemen dauko Big Ben ez dala ikusiko, porque daukat facetraka, eta gero junbiaga bento dugu jutia kamden eruntz, eta han jatia, eta hori. Eta hor dago The Big Ben, eta han ez dala ikusi berroin, hor, de Londonai. Ikusi. Vamos a preguntarle al primero que está en la fila cuánto tiempo lleva esperando. Venga. A ver si habla español, ¿verdad? Es que ikusi, hasta ahí, tú. Eta aratzeko con el Big Ben. Me parece. How long have you been taking here, more or less? How long have you taken here? 1 hour, 1 hour? 2 hours. Yeah, This good. is like 2 hours. 2 hours. Eta aratzeko en este pequeño spot. O sea, zuek bi ordu bi. Loca. Loca. ¿Lo has escuchado? ¿Te acuerdas? Zuek ikusi. Hay muchos gays y claro. Zuek. Uy, marchan, que me mato.
Goiaz autobusean. Habría diruñe. Toma. Qué fuerte, qué ilusión. Qué friki somos. Ez da turistikoa da, tipo hemengo linea. Oita bederatzia. Hogeita behatzi xan. Gu bakarrik autobusian goixan eta behian bebai. Hemen, jendia. Tiki. Dago hemen bien a gusto. Jarrita, como buenas señoras. Eluga kanberera, yuhu! Hoi janbio, arepeta batzuk. Izan duzkuela Ana eta Nuriak, izan diela gure... Bueno, Ana izan da gure egia eta gero Nuria bere bikotia izan da beste batzuk, no? Eta superjatorrak, jarriko tzuego eren Insta, eta, bueno, izan bebai egokitzu argazkixak, eta hori nago, como emozio jautza. De Palau de Monafutrak, nos encanta. Camden. Hau zen da Iruñek dala berrixa. Ikusi hor, koloretakuak, superpolich, ez dakize. Zuek junga komunera, eta genen, oza, indo gutxi eta nire ban Iruñe zain, eta sartu da neska bat. Eta esaten duz, eta, disgusting, no sé qué, eta zangat, ja, ante, tekixen bomba zela, zan, it doesn't work. Eta zen duz, where are you from, Tani? Bas country, eta, hola, eta gari zan gau, bragoia, ez dakize. Bai, esan dugu, agor eta entzuten zen, agor. Ez que, oza, tontiak ematen gitun. Gu ingelesez berbetan, euskera zik egunian. Zuek, fatxadak, dira lo más, ikusi hau. Da super guai. Hori ben, da? Preciosa. Bueno, mobiak nago grabatzen, porque kamaran daukat 2 unidade de minuto. Hartu bihu hau, eta nik hartu limonadia. Baga gustatzen, que ridículo. Dago super ona. Jarri gamin kanalian. Jatera atepa bat, oza, nire buru baino ondixo badana. Eta hartu dut, hori, zumua lehen erakutsi dut zuetera, bueno, zumua. Eta eman duzkue platano frigitua, hau eta jau saltzak, eta eski, inkre. Iak dauka, oragixia, castaia, aguakatia, pico de gallo, platanoa, eta ja. Eta ez dago Iruñe. Mira da uste du. Hemen guriak. Zuria erraldoia. Bai, ni bezala. Hartzin zena. Hemen nago gutxi grabatzen, porque nago pixkat agobio, eta dago jende pila bat, zarata pila bat, da pixkat kaos. Eta horrek me da un poco de... Bueno, ikusi hau ze politxa, salditxo hau. Osea, ikusi Iruñek nora ekarri doztan. Osea... Nere fantasia. Erraldoia da. Ikusi lungaren. Bueno, ya... Handik etorriga, baina bueno. Zuek ikusi teletabixena, que monadas. Bagoiaz ja Camdenetik, superkantzauta egare. Energia. Gauza bat? Sí. Janduguna. Porque esto te subes erosi. Momentuz. A ver, ikusia, txima honek, tio. Nik uste dut azaldu beharko zeniekela zer dilema daukazu. Bale, itxoen, kendukot mobila hemendik eta kontoko zuet. Bueno, metro hartu bihau. Metroa trena. Bale, zuek, a ver, nire dilemia da. Mitiko notingeleko poltzak. Oso politxak dira, baina mundu guztia dauzka. Beste poltza bat erabilio, tote bat bat erabilio. Nik uste dut ezet. Orduan, bigarren dilemia da. Nire kamisa bat, I love London. Nire gero esan diot, hori hemen oso guai, baina hori erabilio bat bergaran. Ez dut uste. Orduan, igual bat, bez.
ikusi, que da erraldoia, zuek, erraldoia. Adare, rosita honek, bastante graziosuak. Ikusi bortitza duz alto, eta gero agertuko da hemen. Iberdrola. Bai, ematea hau. Hola zuek, osea, ikusi, tio, hemen ertzegaten txima honek, eske, me amargan. Eta bestaldean be bai, gare, hostaldian, mitiko, la zona komun, esateana. Eta etorriga, porque gertzen txaguria zukagun, eta gandien hemen digertu, eta ona etorriga, eta ez duzu ezin iztu erraina egun duzua bide puti egoteko arazuak eukitzen nago, eta oain doe superrondo, así que, diatzaldeko zeirak, eta nik uste dut oain egoko dara. Arzu betzatik gatu zuek, que emozion. Lehen komentatu zuet kamisetean hau, txain jarriko zuet hola. Eta, zein dut. Gustatzen jatin bat topau dut. Nun? Primarkean. Londreseko pari bat Primarketik. Tiene coña la cosa. Baina, claro, prezioz be, merkiago esan. Eta geixo gustatzen jaten, kalian ikusi ditzutenak baino. Así que, pues mira, ¿no? Por el mismo precio. Eta hori kontatu dut zuet. ¡Vamos, señora! sudadera! Yuhu, yuhu! Itxoen hemen tximotutun. Kusi, gure kalia. Etorriga zuek denda batera dala tipo 7-Eleven, osea, dare pila bat gauza, osea, wow, tipo honek, Korean rice cake, osea, wow, eske, eta hori lotu, ze da hori, horre janda dauzkat, zintxanen gaietak, niri bez, dauzka gainera bi pixu. Baina, eske, ikusi, hau txikitan jaten eban pila bat, ama, mira, a ver si te acuerdas. Honek jaten itxun pila bat, de hor dago ondixan. Agua panda. Bai, ai ama, ikusi, me encantaba. Vale, nago living. Osa, living, olako gauzek ez dakitzela aldo ez denin, hainbesteko ilusioa. Ando, nago akordatzen zutaz mogollon, Aka luego no se diga. Mitiko ziza... Bai. Ikusi horrek, txampiñoiak. Ikusi, nora eta regal. Baitzen den dara. Ai, ama, es que da, había da, tipo... Osea, obsesione. Ai, ama... Amerikan besarkada bat eleneri. Ala melan sube. Ikusi, que bueno. Super barregarrixa da. Ikusi, zuek, que chulo. Li? Zuek, ikusi. Afaldu hemen, Chinatownen, eta ikusi. Bueno, haia makartia pegauta, hotzi gau pasatzea. Bea, bueno. Oye, zureak ditu gauza de yo? Es igualak dia. No se ubika, ikusi dekorazioa bai bai. Gauza bat? Txen, gero ingo review, a ver se moduz dagoen, eta ze afaltzen dugun. Zuek, que bueno. Osea, gan zirko bat eskatzen. Osea, zirko bat, eske, gainera, ez dugu ulertzen eta ez duzko ulertzen. Bueno, a ver, pasako hau behin, también te digo. Itxoen. Begira, osea, hasi zaio esaten zerbait, Andreari... Nik uste gainera eskatuetzela pikantia. Nire gustatzea pikantia, ez. Eta hitz egiten zuen... Osea, hauskatu gabe. Esan diot nik argita garbi. Sorry. We don't understand. Eta, berdin, igual egin du, osea... Arazo non dago. Guk daukagu arazoa, pues, ingeles... maila hobea ez izatagatik, baina esaten dizut, jartzen dizute listening batean, hau ez da zebian. Esan behar zuen, eskera hartzea dauka. Bueno, eskatu dugu, obviamente, ez esan faltau, pan de gamba. Dani animateu saltze guala dala. Zuek, afaldu dou. Picante, igual oso picante. Tipo, igual, bueno, ya ez. Baina lehen itxen egan hola betxeruakin, da suertetzen, seguro, etxan gati iruñei. Alez irten hola, eta gero supase batxetik, eta eskatu komisilloa.
Osea, ez dira jantzio jartzixa, itxen da freskito, freskito handixa. Oye, gutxitzen ditzen, ma. Nik ere jantzio dela jertxea, jertxe berria, Eta ikusi ze politxa hoin, zeru urdinak, osea, ja egin duin dau, baina izitxua da bilta, ematen da bizuarulioak. Que chulo! Oin pasako gatetik. Ikusi hemen atia. Eta pasau ingo, Poco se habla, etxoin. Oin hartu biot, babolti bat. Me encanta. Bueno, esan dutena babelti xana. Bertan Bilbo. Makurtu miez ez jau kafe iztraka. Azkenien ez dago ez bezartu itxoin, holan, kemen dago argisa. Eta goiaz etxera, to the hostel, eta jarbi maskarilla bat. Ni dutxatuko naiz. Ni begorputza. Plan, erlaxatzeko. Bai, eta gero face mask eta dutara. Hola zue, Gabon, ja, helduga to the hostel, eta irune dutxo biada, nire dutxo noia, erakutsi dut lehenengo, nire konprak. Txikitako gaietak. Ai, txoin que se va, claro. Bueno, honek. Hello Panda. Erosi dugu, maskarilla bat ontxe jartzeko. Erosi ditxute bai. Nola ez? Hello Kitty calcetinak. Que me encantan con un lacito, ikusi, que monada. Ontxe noia, to the shower. Eta ja, no? Ez. Erosi ditxut, paltxak, atetxuak. Onebixak, digela enanuak. Ikusi, que bonadita. Bihotzak eta dana dauzke. Aleixetan baigintzat. Ai. Hau, oparitzeko. Eta aureretzat. Ikusi la rosa. Eta honek izan dian erkonprak. Eta oin ja, dutxara noia, jantzi bihot maskarilla. Eta bukatzen da, gaurko eguna, que no puedo más con mi vida, osea, ze kantzauta. Igual, 23.000 pauso, baino geixau. Eta bihar goiaz, Historia Naturalan museora, eta Notting Hill, eta ez dakiz geixau. Zuek, aprovecho que ez dago laken dut, aizia, eta pijaman gare dutxot eta hori dana. Jartzeko maskarilla, bera dortzen danian, jaunekin dopatzeko. Así que procedemos. Bueno, itxu jarri dut pixkatu dutxo. Eman, kremia gorputzean más a gusto, oza, nire ma pilpaungo zioan. Erosi dugu hau dala Vitality and Brightening, porque egun guztiatan gero gare muertas. La cara, vamos, como una lima. Osengo xu dauka. Bueno, zuek. Con estas pintas, ondoloin, biarra arte, espero dut guztu biztan, bloga,